haukin nuen beste suerte bat handia, bueno, esan dizute, horren kilikilita horren movimentuaren inguruan Bizkaia ezagutzera pasatu nintzen eta jente gehiago gero norri izango zirenak Jonen Beita bat bertsuen munduan eta parte hartzen hasi nintzen idazten artikulu batzuk eta orduan zeuden aldizkarietan, gaur argia dena orduan Zeruko Argia zen eta Durangaldeko notiziak bialtzen dituen baditut oraindik gordeta batzuk edo Zeruko Argiara, artikulu txikiak hori Durangon egiten genuen nik 11 urtetik hasita, igual 14 arte edo irratsaio bat, Oiztik Anbotora, Juanito Gallastegiren bidez, puntatzen ginen bere etxean, Orominotik etorpen ginen neskato 2 edo 3 irratsaioa grabatzera, eta Julen Azpeitia ezagutu nuen, sasoi horretan. Eta irratsaioa osatzen zen, inguruko berriekin, ipuinekin, igual batzutan kulturremanaldiekin, irratia gaztelenero ematen zuen, Oiztik Anbotora irratsaioa, guk eginda. Eta, hor ere, norbait nintzen. Ulertzen diazu, ja horrek alimentatu egiten zaitu, egiten zoaz pertsona bezala eta hizkuntzaren defensako argumentuak eta zure ingurua ere aberatsa da eta zure inguruan ere holako gauzataz hitz egiten da eta gu kultur transmisio hori ere ailegetan ziren gabonak eta gabonetako kopla grabatzen genituen irratiz emateko. Juan Antonio Aroma ere etortzen zen refuerzo moduan, Eskarne Aroma, Justo Alberdi, gu Irene Sarrionandia, gero Arrate Irratiko esataria izango zana Arrate zarratu zuten arte, Arrate zarratu zuten beran zegoela. Rosa Mari Gandarias, Orominotik, Etxandietakoa, nor gehiago, beste bat Zamailua, abadea zen ura ere, Aia Martzen, zerbait potoloa egiten zen hor gure artean. Julen Azpeitiak bere ipuin propioak irakurtzen zituen. Han, beretzati, Julen Azpeitia esaten dutenean zerbait bizia da. Eta, etorten zirenean Santagedako koplak, etorten zirenean ez dakit zer, jasotzen genituen eta hor material importante bat egon behar du borratuta ez badago, igual borratuta daude, hainbat urtetan egindako zintak. Niretzat hizkuntzaren balorazio hori ja potentea zen, konpromiso bat zen niretzako.